Araman geratuko gea Iker Irribarriarekin, bai, Iker? Egun hon. Egun hon. Itxi begiak. Martxoaren 11, kamisoi bat jantzita, indizio bat jarri diote, eta medikuen esku jartzen du bere burua belaun lokatilua konpantzeko. Nola gogoratzen du Ireki begiak? Nola gogoratzen du Ikerrek momentu? Bueno, gogorra, ez? Gogorra oso, ez dakit, inoi ez zaio gustatzen besteen eskuztea bere osasune, baina, bueno, nire kasun baita, ez zion beste aukeraik, ez? Orduan, beste aukeraik ez daukazunen, gauzak erdi obligauta, baina gogorra egiten da aurreneko paus hori ematea, ez? Gero ja behin paus hori ematezunen, askoze errezagoa. Lesioa zer zetorren, aspalditik edo batean sortutako lesioa izan zen? Bueno, ez dakigu. Nei mine hola, ja min desentekin ebilen, ja azarotikan, ja ezin nire maila eman, buruz-buruko txapelketa preparatu nun, eta ja ontzaia gaizki aia nintzen belauneko minekin, eta ordutik ezin errekuperau, eta azkenen resonantzi baten bidez arrepauzien ez, belaun hori etzeola ondo, eta hoxe golpe gogorra izaten da. Bueno, berriz ere kordea Eokanortea bere lekura etorri, eta ze goratzen du, mina, ez mina, lasai, irribarra, dena ondo joandek? Bueno, alde hortatik pozik nago, ez? Oso dana ondo juntzala esan zienen, lasaitu gara hartu nun. Baina, bi momentu nahiko txarpasan ditun, ez? Bai operazio gaueko eta bai urrungo goizene nahiko min pasan nun, baina suertez, ordutik ez dut ezer eduki. Ez dut molestin bat, gauza berri bat iten detenen, baina bat ez de sufritu ordutik, belaunekin, eta hori gauza erra da. Baina pronostikoa gogorra zen, medikoen aldetik eta esan zioten, Iker, gutxienez 6 hilabetez frontoetik kanpo. Bai, gogorra da, eta aurretik beste hilabete bat banamakin, eskutatik geldituta eta horrekin batea, belaunen zertze hone ondo ez genekila, eta azkeneako urterdiri pasako da, ez? Frontoetik kanpo, baina, aizai gogoa etortzen, ez? Eta horrez aparte, zenbat gauza gertatu den Iker zuen enpresan ere bai, eta pelota munduan, ez da? Lagun berria bat dituzu, beste batzuk joan dira, esanen nuke alderdi hortatik oso, ez dakit, dinamiko hitza erabili beharko nuke, baina gauza asko gertatu dela bai, ez da? Enpresa barruan ere. Dinamiko baino gehiago prekario esango nuke, ez? Pelota bai bihurtu da prekaritate enpresarial honen barne, eta hola da, ez? Azkenen, desgraziz lagun asko jundie 2-3 urte aituta profesionaletan, beraien maila ezin eman, eta hori ere tristea da, ez? Ikusten da, ez baldin bazu zure maila hasieratik ematen, etxea zuatzela, eta azkenen hori bai bihurtzen da, ez? Enpresak nahi iztare, norbean kontrako presio. Honen aurrean, esan dezun honen aurrean, bi postura edo hartu ditezke, ez da batetik esatea, gure negozio honek oso etorkizun zaila zeukak, edo zaila gaitezen, eta zer gertatzen zaigun aurrean zean, ez da pixkat, zein da Ikerren jarrera? Zerri buruz, esan nahi zu? Esanen nuke pelota profesionalena, eta, karo, lehen hitz, gogorra erabili duzu, ez da, prekaritatea, ez da? Prekaritatea une bateko izan diteke, edo prekaritatea izan diteke urte batzuetan pelota marka dezakeen zeilua, ez da? Orduan, bizkat, nola ikusten dezuzuk pelotaren mundua? Bueno, lehen garai baten esaten denera nik ezagutzen nu garai baten, ez? Beste balore bat ematen zitzaien beste gauza askoi, baina ikusiaz, urtek aurrea dijozten egin, hori dela pelota hartzen aidan joera, ez?
gazte ekarri, 2-3 urten ikusi funtzionatzen duten, batzuk oso ondo, batzuk 8, 9, 10, 15 urtere duten die, baina oso gutxi da, garai bateko pelotarikin konparauta, bueno, egia da, aukera zabalagoa dela, Esan hau, profesional izateko aukera, seguramente jende gehiago aiatzen zaiela, prekaridade horren barrun, baina gero seitun ez baldin bazu demostratzen, zure aukera ere seitun izte dela, Orduan, bai ustetala, joera bat hartzen nahi dana kirol profesionala sentidu guztitan. Ustet, turre ere bai, geroz eta gaztego irabazten dutela, geroz eta gaztego erretiratzen dela jendea, eta horrek esan nahi du, badala. Ez dakit nun, baina bai enpresa aldetik eta bai kirol maila aldetikan, errendimendu aldetikan bai, geroz eta gaztego dijola mundua. Gero nik uste, ez dakite, pixka bat, medioek ere bat dutela hontan beren eragina, ez da? Pelotari bat, aste bat zerazu, 20 urterekin ikusten, claro, 28 urtera edo 26 joatea, eta askotan ikusi dezu, ez da? Esan nuke, egia da medioak irudiak baduela bere alderdi on bat, baina bestetik baita ere oso gazterik pelotari bat, kirolari bat ikusi egie guztia ere, bai, ez da, neurri batean. Bai, hala da. Eske, gaur egun pasatzen dana da, eta garai baten pasatzen zana, partiu danak diela bai konpetizio eta bai telebisatu edo prentsan azaltzen dina. Orduan, alde batetik oso eharra da, zure burue beti daukezu espuesto, esango nukena, mundu guztik ikusteko modun daukezu, baina beste alde batetik ere badakar, alde txar hori, bai presioekin, garai baten udaran jokatzen bazituzten 15 partidu eta 5 bakarri baldin bazien telebisatu, beste lasaitasun batekin jokatzea daukezu herriko festatan, baina gaur egun dana dau telebisauta, dana dau grabatuta, orduan alde hortatik bai sortzen dizu presioa eta beste alde batetik esaten dezuna. Joder, baina 24 urteekin, 25 urteekin, ni 6 urte nijo profesionaletan, eta batzuk esango dute, Jesus, zenbat urte dijo hau, Era bat berdine gaude, frontoian, orduan, saturazio puntu hori ere ikuslen aldetikan askotan gertatzen da. Bueno, utzi ditzagun, kontu horiek une batez. Zer gogoratzen du Ikerrek Antigoko txapelketaz? Bueno, nik oso recuerdo politia dauzket, Ustez, maila, ez izan da nire etzako moduko frontoi bat, nire doai eta egokitutakoa, nik uste oso txapelketa politia joko ditugula, Ustete, Lauterrin Agirren kontra final bat galdu nula, Tolosa gine bai, oendik gazte ginela goi mailan txapela irazi gendula, eta ditut lorpen oso politiek, eta bertan sortzen den ambientea udara parteen, eta jende pelota zalea ikustea baita amorrauta, hautza juteko, gutza gore politia, balora duta sentitzen zean kantxa bat dela, seguro. Horrek esan nahi du, egunen batean, Iker aurten ere Antigora etorriko dela, arratsalden batean hola. Bueno, bai, saiatu naiz. Ez naiz oso Donosti zalea, ez naiz oso playa zalea, baina saiatu naiz, Ustet, aspaldin hola frontoi eta azaldu gabe naula, oain anai daukit bertan, eta jarraitzen dut, pixkat, baina bestela nire mundun hainbeste frontoi ikusi dut, hainbeste sufritu de frontoien gozatuz batea, arratsalde bat libre eukita frontoia jutearen askotan pereza ematen dago. Galdera bat egingo izut eta horrekin bukatukoet, Iker. Nolabait ere, zure karreran, bigarren aldi bati atea irekitzen diozu. Konfiantzaz, dudamudaz, ez dakit prekaritatearen txapela buru gainean jarrita, nola aterako ote zaigu Iker frontoira? Dudik gabe, duda batzuk izango diela, hori ustete ezin danakin, Osa, 6 hilabete, 7 hilabete pasako ditut kantxatatik kanpo, belaun baten operazio bat egin, duda batzuk egongo diela, dudik ez izan. Beste aldetikan, haitu naiz bai fisikoki aldan lan gehien naiten, fisikoki usteet operaute goteko, igual inoiz baino argalago naula esango nuke, hor badago atzetik lan bat, bai jatekoa, bai fisikoa,
Beste alde batetik uste psikologikoki ere bai, lan handi egiten naizela, profesional ona dauzkete ingurun eta asko laguntzen die. Eta uste lehen baino hobea torriko naizela. Guain, hasiera parten dudak izango diela eta horri ere aurre marko diotela, nik behintzet ez zalantza jartzen, ez? Baina, uste, baloratu barretela baita egindeten lan guztie eta horrek zozertako balio gola, ez? Ni uste beti ikasten dela, ez diotin hori opa, hemendik pasatzea, baina igual deno pasabarko genduke ikusteko zer dan, ez? Kanpo neotea, zer dan enbidio pasatzea, zer dan, bakarrik sentitzea eta ikustea, ez? Nola bestek aurre jozten da zu atzen geritzen zean, baina berriro ere korrea hartu, eta korrika zuatzen haien bila, ez? Horrek, nik uste ikasketa oso importantea ala bizitzako, eta nik uste gogoz etorgo naizela. Bi gauza, Iker, batetik, lehen bairen atera eta sasoiko atera frontoira, eta bigarren konsiderazioa nik uste Iker bezalako pelotak behar dituela, eta Iker handi bat etortzen balin bazaigu, nik uste guztion mesedetan izango dela Iker. Eskerrik asko.